Bueno, bideo honen bitartez, lehen sektorea azalduko dizuet, eta hasteko eta behin argazki honetan dagoena angio bat dela esan behar dizuet. Angioa, gazteleraz dehesa, paisaia berezi bat da, Extremaduran nagusitzen dena, eta bertan jarduera bat baina gehiago daudenak. Protagonistak txerriak dira ikusten duzuen bezala, eta txerrien ekoizpenetik ordaiezpiko ateratzen da normalean, eta beste haragi mota batzuk baita, baina Extremadurako txerri hauek oso ondo bizi dira, esan dezakegu beraz abeltzantza estentsiboa dela, dauden baliabideak erabiltzen direlako, ez daudenak baina gehiago. Beraz, beraien bizi kalitatea ona da, eta horrek eragiten du ateratzen den etekina edo ordaiazpikoa kalitate onekoa izatea. Hortik ateratzen da jamon de bellota, iberiko eta horrelako markak edo kalitate oneko seiuak. Zer jaten dute lurretik ezkurren bila dabiltza, bellotas, eta ezkur horiek hor dauden zuhaitz horiek ematen dituzte. Zuhaitz hauek erkametzak direnak botatzen dituzte ezkurrak eta horiek jaten dituzte, ez pentsua. Orduan kalitate honeko elikadura daukate. Hauetatik ere, alkornoke hauetatik kortxoa ateratzen da botiak tapatzeko. Batzutan botiak plastikozko kortxoekin egoten dira, baina naturala bada alkornoke hauen azalarekin egiten dira. Beraz, badaukagu abeltzantza, badaukagu baso ustiapena, eta batzutan lurra ere erabiltzen da nekazaritzarako. Irudi honetan ez da ikusten, baina posible da, zerealen baten soroa izatea edo hortutxo bat. Beraz, angioak ahalbideratzen du lehen sektoreko jarduera bat baina gehiago egotea. Europar Batasunari buruz azalpenak emateko hasi beharra dago, esanez, produktibitate oso handiko eremua dela Europar Batasuna. Ez da beti horrela izan, badakizueia da, Erdi Aroan, Aro Modernoan, hainbat krisi izan dituela nekazaritzagatik, baina gaur egun mundu kapitalistara zuzendua dagoenez nekazaritza, eta beste lehen sektoreko jarduerak ere, produktibitatea oso handia. Nola egiten da hori? Biztanleria landun gutxi egonez, eta ahalik eta mekanizatuen edo teknologikoki aurreratuen egoten lehen sektorea. Teknologikoki aurreratuak esan nahi du pestizidak edo herbizidak edo horrelako produktu kimikoak ere erabiltzen direla, eta horrek eragiten du kalitatea gutxiago izaten, baina etekin handiagoak. Orduan jaten duguna, orokorrean, non eta ez den ekologikoa, kalitate ez hain oneko izango da, baina ahalbideratuko du jende gutxi lan egitea, biztanleria landune 4%-koa da, eta gutxituzgoa, eta produktu hauek edo labore horiek tamaina handia, etekin handia aterako dute. Barne produktu gordinaren 1,3% suposatzen du. Horrek esan nahi du, Europar Batasunean barne produktu gordinaren grafiko bat egiten badugu, zati oso txikia emango duela lehen sektoreak. Lehen sektoreak ez dauka garrantzi ekonomikorik. Gogoratu, barne produktu gordina, gazteleraz PIB, Produktu Interno Bruto, esan nahi duela lurralde batean, kasu honetan Europar Batasunean, dagoen ekonomia guztiarekin sortzen den aberastasuna. Eta zer da ekoizten dena? Zerealak, garia bezala, espelta bezala, artoa. Hemen daukazue espeltaren irudi bat, gero eta modago dago, zereal bat da. Eta honekin ogia bezalako produktuak egin daitezke. Eta zerealez aparte, gian garrantzitsuna dena, barazkiak, fruta eta patatak ere ekoizten dira. Abeltzantzari dagokionez, esnea eta haragia, eta esan bezala, nekazaritza edo abeltzantza intentsiboa edo estentsiboa izan daitezke dauden baliabideen erabileraren arabera.
Gero eta baliabide gehiago erabili, daudenak edo gehiago, intentsiboa da. Hau da, gero eta estres handiago eskatu lurrari, bai animaliei, bai pertsonei edo estres hidrikoa, adibidez, urik ez dagoen toki batean ur gehiegi eskatzea, eragiten du intentsiboa izatea. Claro, estres bat da, animali, pertsona edo lurrarentzat, baina etekinak handiak dira. Aldiz, daude baliabideak erabiliz ateratzen badugu produktua, estentsiboa da, txerri horiek bezala, dauden gauzekin ateratzen dugu dagoena, eman dezakena lurrak. Eta horrekin, horrekin nekazaritza edo abeltzaintza ekologikoa lortuko genuke. Hau da, produktu kimikorik gabe edo naturalak diren gauzekin bakarrik lortzen diren etekinak. Bueno, Europar Batasun osoaren azaleraren 40% hartzen du, beste 60% izango dira hiriak, errepideak, basoak eta bar. Eta ustiategien 66% txikiak dira. Horrek esan nahi du, honekin ere egiten badugu grafiko bat, bieren izango dira ustiategi txikiak. Ustiategiak dira explotaziones edo, lehen sektorearekin lotuta dauden enpresak edo eremuak. Aldiz, eren bat izango dira ertainak edo handiak. Latifundioak egongo lirateke. Eta 66% honetan minifundioak. Produktibitatea handia dela esan dugu, eta horretan zerikusi handioka mekanizatua izateak. Eta esportaziora bideratuta dago. Irudi hau merkadonarena da, eta bertan ikusten diren fruta eta berdura asko, Espainia edo Iberiar penintsulan ateratzen diren arren, asko eta asko kanpora doaz, ez doaz penintsulako merkadonetara, baizik eta Frantzia, Alemania edo beste herrialdetara. Eta Europar Batasuna sortu zenetik interes handikoa izan zen, beraien arteko adostasunetan nekazaritzan gauza minimo batzuk finkatzea. Eta hori da nekazaritza politika bateratua, politika agraria komun gazteleraz. Zertarako, elikadura segurtasuna bermatzeko, eta horretarako jarri dizuet hemen adibide bat, oliotoxikoaren sindromerekin, 80. hamarkadan Espainian, koltza olioa dela eta arazo bat egon zen, Espainia ez zegoen Europar Batasuna, beraz nekazaritza politika bateratu horretan ez zegoen, eta pixka bat deskontrola zegoen, eta azkenean olio kaltegarri honek eragin zuena biztanlerian da milaka hildako izatea. Hori ekiditeko, ez gertatzeko, segurtasun hori bermatzen du politika honek, kontrol bat ematen da. Lehiakortasuna hobetzen da, konpetibidadea, gertatzen dena lehiakortasuna hobetzeko askotan kontzentrazioa behar dela. Partzelen kontzentrazioa, hau da. Tradizionalki txikiak izan badira, ikusi dugun bezala 66% txikiak dira, igual, ustiategi edo lursail txikiak izatean, ez da etekin nahikorik ateratzen, edo agian etekin hobea aterako litzateke dena batuz gero, eta guztiari sistema bat ezarriz gero, intentsiboa, eta horrela etekinak eta produktibitatea handituko lirateke. Honekin, enpresa horren lehiakortasuna ere, baina kontutan izan behar da, enpresa handiei onura egiten diela horrelako politikak. Animalien osasun baldintza eta ongizatea ere hobetzea da intentzioa, eta hemen dagoen albiste hau ez da Europar Batasunarekin lotutakoa. Hau ekiditeko, hau ez gertatzeko, nekazaritza politika bateratu horrek ere minimo batzuk ezartzen ditu. Ingurumen ere errespetuz ekoiztea da helburu, beraz berez ekologikoa sustatu behar lukete, baina ikusten duzuen bezala, orain azaldu dizuedana lehiakortasunarekin eta ekologikoa bultzatzea, askotan ez dira bateragarriak. Bestalde landatarren ongizatea bermatu nahi da, hau da, landa munduan bizi diren pertsona edo langile horien bizi baldintzak ez izatea hain kaskarrak, eta ekonomia dinamizatu nahi da landa eremuetan. Hau da, agian landa eremuko baserritar horrek
baserria izateaz aparte, diru laguntzak eman altzaizkio, webgune bat sortzeko, edo denda txiki bat, edo, traktore berri bat, baina kontua da, gero eta dinamikoagoa izan ekonomia landa eremuan, gero eta erakargarriagoa izango da. Hone guztiak gastu handia dakar, eta gastu horrek eragin duena izan da aurrekontua izugarria izatea. Presupuestoa 160 ingurukoa zen hasiera batean, baina txikituz joan da eta gaur egun nahiko txiki mantentzen da. Arrantzari dagokionez, komentatu, Europar Batasuna 4. ekoizle nagusia dela munduan, eta Espainia, Danimarka eta Frantzia dira ekoizle nagusiak batasun barruan. Eta nekazaritza politika bateratua bezala, arrantza politika bateratu ere badago. Produktibitatea handitzeeko, nekazaritzarekin batera, eta hainbat erreforma izan ditu. Ustiapena, explotazion, edo etekina ateratzea itsasoari edo ibaiei, eta jasangarria izatea nahi da, eta ez horrelakoak gertatzea, gogoratu fitxetan arrantza emantzen dutela, eta hau, izango litzateke bortitzen etarikoa. Ekosistemak babestu nahi dira horrela, alden bezala, gizakien osasuna bermatu, eta arazo bat dago honekin, anisakis izeneko parasitoak janditula, edo bizi da, gure itsasoko arraina gehienetan. Orduan, honek gure osasunari kalte egiten dio, eta politika hauek horrelakoak ekiditen saiatzen dira. Eta bizi maila hobetu. Ikusten duzuen bezala, gaur egun, arrantzari biltzen diren gehienak kanpotarrak dira, eta kanpotarrak datozenean zaurgarriak edo vulnerableagoak dira gure baldintzekin konparatuta. Orduan, beraien bizi maila minimo bat ere bermatu nahi da politika hauekin. Bestalde, kuotak ezarri dira, eta horregatik sinbolotxo hori, mugak jarri berdirelako. Adibidez, gutxieneko neurriak, arrain txikiak ezin dira arrantzatu, eta garai batzutan edo toki batzutan debeku aldiak egoten dira, ezin da arrantzatu, bestela multak daude. Akuikultura bezalako praktikak sustatu nahi dira, honekin kontrolatuago dagoelako arrantza, eta bukatzeko baso ustiapena. Baso ustiapena izango lirateke, etekin ekonomikoa ateratzera bideratuta dauden basoak, ez naturalak, baizik eta bertatik ateratzea guretzako behar diren gauzak. Batez ere egurra horregatik sinbolotxo hori, baina baita papera, kautxoa eta erretxina. Industriarako erabilgarriak izan daitezkenak. Azaleraren 43% hartzen du, ikusten duzuen bezala, bai nekazaritzarako lurrak eta bai baso ustiapenak parte handien ematen du Europar Batasunean, eta Finlandia, Suedia, Alemania, Polonia, Espainia eta Frantzia dira ekoizle nagusiak. Suedia azpimarragarri, IKEA bezalako enpresak dituelarik. Baso ustiapenarekin ere lotzen dira perretxikoak eta eiza. Eta Europar Batasunetik eskala handituz gero Espainiara egiten badugu, ikusten dugu lehen sektorea oso garrantzitsua dela Espainian, oinarrizko sektorea da, eta Europar Batasunean ezinbestekoa da Espainia, lehen sektoreari dagokionez bestela. Eldikatzeko ez lituzke izango beharraina baliabide. Beraz, Espainia oso garrantzitsua da. Europar Batasuneko balio osoaren 12% ematen du Espainiak, eta 4. ekoizlea da. Espainiarekin batera, Italia, Alemania eta Frantzia egongo dira. Eta oso garrantzitsua da ere beste jardueretan, ze lehen sektoreak eragiten du, adibidez, bigarren sektoreko esnegintzan, ezinbestekoa da, abeltzainak esne ateratzea. Orduan, zuzenean eragiten du, eta gero saldu egin behar izaten da, beraz, merkataritzan ere, bai txikizkarian edo bai handizkarian, eragiten du lehenengo sektoreak. Beraz, lotuta dago beste sektorekin. Esportazioen zati handi bat lehen sektorea da, hau da, Espainiak esportatzen dituen gauza guztietatik, lehen sektoreak hartzen du parte handi bat. Ez dakit irekiko den, zailtasunak ematen ditu webgune honek tramankulo honetan,
baina irekitzen bada ikusiko da kolore horiz parte handi bat, ez dakit ze portzentai izango da, baina agian 20% edo izango da. Kolore horiz, hemen ikusten da. Kolore horiz dagoena, justu honek tapatzen du. Kolore horiz dagoena izango litzateke Espainiak esportatzen duen lehen sektorea. Hau dena, eta hemen gainera ikusten da, ezta lehen sektorean garrantzitsuena txerria dela. Beraz, lehen sektoreko esportazioetan Espainiak txerria da gehien esportatzen duena. Eta segurazki bigarren hau izango da oliba edo olioa. Baina, ikusten duzue esportazio guztietatik parte handi bat eramaten duela lehen sektoreak. Naiz eta turismoak jarraitzen duen izaten esportazio produktu nagusi, baina ikusten duzu bezala lehenengo sektoreak badauka bere garrantzia. Higaduratik babesten du, bai, esan barra dago, baso batek nekazaritza baino basogintzak gehiago babestuko duela higaduragatik. Gogoratu higadura dela gazteleraz erosion, hau da, euria, haizea eta beste fenomeno atmosferikoengatik lurra gastatzea. Eta higadurak eragiten duena da, lur hori desagertzea. Hemen badaukagu mendi bat, lurra, eta euriaren eraginez, haizea eta bar, lur hori gastatzen doa, gastatzen, eta azkenean higadurak eragiten duena da lurra nolabaiti biluzik geratuko dela, ezta? Pelau. Eta hori ekiditeko lurra biluzik eta basamortu prozesua mozteko erabakigarria izaten da zuhaitzak basogintzarako edo modu natural batean, berdin dio. Eta gutxienez, soroak edo dena delako laboreak ere inezkero, lurra babestuta geratzen da fenomeno atmosferiko horiek sortzen duten higaduragatik. Eta amaitzeko esan Europako baratzea deitzen zaiola, Espainiari Europar askok bertatik jaten dutelako. Nekazaritzari dagokionez, ekoizpen guztiaren 60%. Hau da, abeltzantzak eta basogintzak eta arrantzak 40% hartuko lukete. Beraz, nekazaritza da garrantzitsuena. Frantzia ondoren ekoizle nagusia da Europan. Erromatar garaitik, trilogia mediterranearra oso garrantzitsua izan da Europan, kolore desberdinez dituzuen letra horiek, GOM, trilogiaren laboreak dira. Garia, olibondoa eta mahatsa. Olibondoak oliorako, garia ogirako, eta mahatsa ardorako batez ere. Garagarra ere, garagardorako, cebada, gazteleraz. Artoa, baina artoa ez betidanik, baizik eta Amerikara iritsi zirenetik. 500 urteko historia dauka artoak, penintsulan eta Europan oro har. Frutak, batez ere zitrikoak dira nagusi, mediterranear aldean, Valentzia inguruan eta baita barazkiak ere. Orduan, horiek dira labore nagusiak Espainian. Eta, esan barra dago, Europar Batasuneko estaturik ekologikoena dela eta mundu mailan 4. postuan dagoela. Hala ere, irudio honetan ikusten den bezala, ez da guztia ekologikoa, ez da estentxiboa ere. Bolleri hau Aldi edo Lidl bezalako supermerkatuetan aurki dezakezue eta nahiko merkea da badakizue. Zergatik merkea? Nekazaritza intentsibotik ateratzen delako. Intentsiboa ahalbideratzeko pestizidak, herbizidak eta horrelako kimikoak, ongarri kimikoak botatzen dira, horrek ahalbideratzen du kantitate gehiago, tamaina handiagoa, askotan ateratzea, eta horrela, gosea murrizten da edo ekiditen da, baina kalitatea ere ez da hain ona. Eta ez da bakarrik garia, hauek ere olioa daukate, olioa ez da oliba olioa, Virginia extra, baizik eta abeltzantzatik eta ateratzen den grasa zikinak, animali modu intentsiboan landutako animalien gantza edo grasa hori. Eta Espainiarekin jarraitzeko, esan barra dago abeltzantza ere intentsiboa dela.
animaliak ukuiluratuak daude, hau da ez dira hain aske bizi, ukuilu bat, itxitako eraikin bat da, bertan animaliak bizi direlarik, batzutan eguzkia ikusi ere egiten ez dutelarik. Abeltzantza intentsiboa mekanizatua da, eta gero eta gehiago, eta oso garrantzitsua da Europar Batasunen abeltzantza, izan ere animalia hauetan lehenengo bigarren edo hirugarren postuan dago Espainia. Txerriei dagokionez, lehenengo postuan, baina ez hasieran ikusi dugun txerri hoien urdaiazpikoagatik, baizik eta Lleida bezalako tokietan ekoizten den urdaiazpiko da jamondei horregatik. Eta hau egiteko, hau albideratzeko, txerrioek nola bizi dira, ukuiluratuta, modu intentsiboan eta pentsua janez. Beraz, Aragoi eta Katalunia nagusitzen dira. Ardiei dagokionez, lehenengo postuan dago ere Europan, eta ardiak non? Guk hemen inguruen baditugu, baina lehenengo postuan egoteko arrazoia, mesetako ardiak, merino razakoak, Extremadura eta Andaluziako ardiak dira. Meseta esaten dudanean da, goilauta da, hau da, Gaztela eta Leon, Gaztela Mantxa. Ahuntz, hegazti eta arrautzei dagokionez, bigarren postuan dago Espainia, eta behiei dagokionez, hirugarren postuan. Txerriei dagokionez gainera, laugarren postuan dago munduan, hemen ikusten duzuen irudi hau hasierakoaren antzekoa da, angio batena, eta berriro bueltatuz, untxiak ere garrantzia daukate mundu mailan. Bueltatzen naiz, arrantzari dagokionez, hirugarren postuan egongo litzateke Europar Batasunean, Danimarka eta Frantzia bezalako herrialdekin lehian, eta bertako kaletan edo urruneko uretan arrantzatzen da. Hau da, Espainiako arrantzaleak, gehienak kanpotarrak direnak gaur egun, penintxula inguruko kaletan arrantzatzen dute. Kala hauek dira arrain gehien dauden tokiak, hoiei deritze kala. Ez da hondartza, baizik eta arrantzarako egokiak diren eremuak. Baina oso urrun ere joan daitezke, adibidez, Groenlandiako uretara. Eta horretarako beste herrialdekin hitzarmenak edo akordioak izan behar dituzte. Akuikultura bertan gora doan jarduera da, eta hemen ikusten da muskulu gintza edo muskuluak ereitea uretan, kontrolatuta dago beraz, eta Mediterraneo itsasoan, Valentzian, lupia bezalako arrainak lubina arrantzatzen dira, urraburuak ere, eta rodaballo edo errebolloak. Gaztela eta Leonen ere badago arrantza, baina itsasorik ez dauka. Beraz, ibai asko dituenez, ur gezako arrantza nagusituko litzateke. Trutxak adibidez. Eta baitzeko Espainiako sektorerekin esan behar dago oso sektore zaila dela, biztanleria oso zaharkitua dagoelako eta hauek hiltzen ari diren heinean, gaztek ez dute erreleborik hartzen. Ustiategiak txikiak eta ertainak dira gehien bat, eta horrek eragiten duena da ez izatea bideragarria. Ez da biablea, eta orduan tendentzia da kontzentratzea. Hau da, gero eta intentsiboagoa bilakatzea, ez duelako dirurik ematen. Orduan, nork nahiko du horrelako ustiategi txiki bat euki, ez badizu gero dirurik ematen. Sektore zaila da ere, berrikuntza eta produktibitatean ez dagoelako inbertsiorik, oso eskasa da, eta gainera, lotuta zaude, nekazari edo abeltzainak ez du nahi duena egiten. Nekazaritza edo arrantza politika bateratu horietan esaten dena kontutan hartu behar da. Orduan, Europako agindu horien menpe daude, eta horrek eragiten du ez hain interesgarri izateko sektore hau. Amaitzeko, Euskal Herri edo Euskal Autonomia Erkidegora joango gara, eta bertan esan barra dago, sektore oso mekanizatua dela. Hemen, Europa eta Espainiarekin konparatuz, landunak oraindik gutxiago dira. Ikusten duzuen bezala, 2% bakarrik egiten duelako lan lehen sektorean. Eta barne produktu gordinari dagokionez, 1,5% bakarrik suposatzen du. Beraz, langile gutxi eta diru gutxi ematen duen sektorea da. Hori bai, ematen duena kalitatezkoa da eta bertako kontsumoa nagusitzen da. Eusko labela, orain ikusiko dugun bezala,
Oso txikia da Euskal Herria eta minifundioak nagusitzen dira, ez daude latifundioak. Nafarroan egon daitezke, baten bat edo, ezagit, baina minifundioak nagusitzen dira, tamaina txikikoak direlako, eta horrek errentagarritasun urria ematen du. Espainian bezala, erreleboaren arazoa dago, ez duelako inork lan egin nahi, eta horretarako Euskal Autonomia Erkidegoak gaztenek programa jarri zuen abian. Honekin, gaztea bazara, diru laguntza jasotzen duzu, enpresa berri bat sortzen duzu, baserri berri bat, etekin ekonomikoak lortzeko asmoz. Emakumearen paperak gora egin du, baina esan beharra dago, adibidez, kontserbak bezalako sektoretan egin duela gora. Kontserbetan ez dago ia gizonik lanean, eta alderantziz, arrantzan zuzenean, itsasoan, ez daude emakumeak lanean. Horretarako, berdintasunerantzko bide horretan, emakumeen nekazarien estatutua idatzi zen 2015ean, nolabait arautzeko edo egoera parekatzeko. Esan barra dago hemen ere, berrikuntzan inbertsio txikia ematen dela Euskal Autonomia Erkidegoan, eta azalerak hauek izango lirateke, hau bai jakin beharreko datuak dira, azalera erdia Euskal Autonomia Erkidegoan nekazaritzarako da. Kontutan hartzen badugu Euskal Herri osoa, segurazki azalera handiagoa izango da, izan ere Nafarroako parte handienean nekazaritza nagusitzen da. 15% basogintzarako, etekina batez ere egurra edo papera ateratzeko, eta 15% animalietarako, abeltzantzarako. Nekazaritzari dagokionez, bi eremu desberdintzen ditugu, eremu atlantiarra eta mediterranearra. Euskal Herrian marrazten badugu, oso ondo datorkit gainera justu hemen egin izana, ze horiz dagoen eremua mediterranearra izango litzateke, grisez dagoen eremua atlantiarra. Beraz, iparraldean atlantiarra, hegoaldean mediterranearra. Atlantiarra menditsuagoa da. Bien artean gainera mendirik altuena daude Pirinioetan, hor paisaia mendikoa izango genuke, Atlantiarraren antzekoagoa dena, eta Atlantiar eremuan, orain ikusiko dugu zer ereiten den, baina izango genuke batez ere iparralde eta Gipuzkoa eta Bizkaia. Eta Arabako parte batzuk eta Nafarroako iparraldea ere bai. Mediterranearra aldean, Arabako parte handiena eta Nafarroako bi eren edo. Orografia oso menditsua da Atlantiar aldean, ez hainbeste Mediterranear aldean askoz lauagoa delako, hau arabar lautada da. Atlantiar aldean estentsiboa da, naiz eta intentsiboa badagoen, estentxiboak presentzia dauka, hemen ikusten da txindoki, atzean aralar, eta ardi hauek, ez dakit nondik nora doazen, baina posible dagian, mendi puntatik udaran jeisten ari direla, neguan hotz egingo duelako, beraz bertako edo tokiko trasumantzia egiten ari dira, eta baserria, belarra, barazkiak, sagarra, sagardorako, eta mahatsa, ardoa edo txakolinerako ekoizten dira. Irudi hau kostalgoan dagoenez, txakolinerantzeko mahatsak izango dira, txuriak, eta Mediterranear aldean izango ditugu ardo beltzerako mahatxondoak. Mediterranear aldean artoa, azukrea, patata eta erremolatxa bezalako laboreak. Honetatik azukrea ateratzen da. Lauagoa dela esan dut eta sedimentuak daudela. Sedimentuek eragiten dute nekazaritzako benetan emankorrak izatea lurrak, fertiles. Horrek esan nahi duena da, honen azpitik, ikusten ez den arren, honen guztiaren azpitik sedimentuak daudela. Sedimentu horiek urteetan zehar menditik jaitsi dira, ibaiek utzi dituzte bi aldeetara, akumulatzen, metatzen joan dira, eta sedimentu horiek eragiten dute lur hauek oso mankorrak izatea eta zereal horiek, batez ere zerealak ekoiztea. Behin hori esan da, abeltzantzarekin jarraituko dugu, esan beharra dago Gipuzkoa dela nagusi,
abeltzantzan eta mekanizazioa eta abeltzantza tradizionala elkar bizi direla. Hau da, ez dira batera ezinak. Oso mekanizatuta dago abeltzantza gaur egun, baina aldi berean abeltzantza tradizionalak ere presentzia handia dauka aurreko irudian ikusi dugun bezala. Esneak behera egin duen bezala, eta hemen daukagu abeltzantza intentsiboa, haragiak gora egin du. Beraz, gero eta gehiago lantzen dira edo ustiatzen dira behiak haragirako. Bestalde, betizu arraza hitz egin behar dugu, hau da, hauek dira frisonak, uste dut horrela deitzen direla, baina irudi honetan, joan zait, betizu behia ikusten da hor goran ezkerretara, bertako arraza delarik. Arraza hori ustiatzeko diru laguntzak ematen dira, Eusko Jaurlaritzari interesatzen zaiolako arraza hori mantentzea. Eta estentxiboa bada, haragi gutxi ematen du, baina kalitate onekoa. Non daude animalia bakoitza? Ardiak Bizkaian eta Gipuzkoan, hegaztiak Araban, txerriak Bizkaian. Bukatzeko arrantzari dagokionez, esan barra dago, arrantza politika bateratua jarraitzen dutela euskal arrantzaleek, legatza, bakalioa eta hegaluzea bezalako arraiak ateratzen dituzte, eta askotan Argentina edo Afrika bezalako leku urrunetara joaten dira. Itsas bazterreko arrantza nagusi da hemen kostan, oso gertu, egunean bertan joan eta etorri egiten dutena, eta denbora gehiagoz kanpoan daramaten hauek, atun izoztaileak dira, eta bi sektoreak nahasten diren barkoak dira. Nolabait, atuna ateratzen dutelako, lehen sektorearekin lotuta daude, baina bertan prozesatzen dute, beraz bigarren sektorea ere honekin lotuta dago. Akuikultura aldiz, zaila da daukagun orografiagatik. Eta iruzkintzeko irudiak. Hemendik aurrera ikusiko dituzun irudi hauek, azterketan atera daitezke eta komentatu beharko zenuke horrekin lotuta ikasi duzuna. Lehenengo irudia mapa bada, Euskal Herrikoa, eta bertan leyendan dagoena azaldu beharko litzateke. Euskal Herria denez, bideo honetan ikusi dituzu Euskal Herriari buruzko hainbat kontu, nekazaritza, abeltzantza, arrantzari buruz. Baina irudi honetan arrantza ez da agertzen, beraz. Euskal Herriko lehen sektoreari buruz hitz egin beharko zenuke, lehendabizi deskribatu. Aurrean daukagun mapa, Euskal Herriko mapa da. 7 probintziak agertzen dira eta laborantza sistema nagusiak. 6 dira eta aipatu beharko zenituzke. Ureztatu, hemen beran, ezkerretara, 3 kontzeptu jarri ditut argi izateko. Ureztatua da, klima ez denean hain euritsua, gizakiak ura gehitu behar dion lur edo sistema hori. Eta hori ikusten zuen bezala, Euskal Herrian, erdialdetik hegoalderuntz ematen da, erdialdetik iparralderuntz oso euritsua da eta horiek lehorreko sistemak dira. Polilaborantza berriz izango litzateke, labore bat baina gehiagoko sistema eta larreak dira animalientzako eremuak. Behin deskribatuta, leyendaz lagunduta eta iturria ere aipatuta, azaldu beharko litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko abeltzantza eta diapositiba honetan azaltzen dena. Hau, ez zaizue azalduko. Eta hau hasierako irudia da, angio batena, beraz Espainia dela badakizue, Espainiako abeltzantzarekin lotu behar duzue, baina gogoratu esaten dizuela, hemendik ere basogintza ateratzen dela, kortxoa, eta irudian ikusten ez den arren, nekazaritza ere egon daiteke. Aukera ematen du ere, nekazaritza pixka bat komentatzeko. Baina batez ere, txerrien kontu hau komentatu behar da, estentsiboa dela, ekologikoa, eta intentsiboa irudian ikusten ez den arren, beste ezaugarri batzuk dituela, eta pixka bat hori azaldu behar da. Irudi hau azalduzkero, txindoki atzean duzuelarik, Euskal Herria da, eta abeltzantza. Beraz, Euskal Herriko abeltzantza.
sektorearen garrantzia ere aipatu beharko litzateke, eta norbaitek nahi badu abeltzantzaz gehiago hitz egin Espainiarekin lotuz edo Europar Batasunarekin, aukera dago ere, adibidez nekazaritza politika bateratuaz hitz egin daiteke. Hemen aldiz, lautada honetan, nekazaritza ikusten da eta Espainia da. Beraz, Espainiako lehen sektoraren garrantzia azaldu behar da eta nekazaritzaz hitz egin beharko litzateke. Hau mahasti bat da eta mahastia den bezala nekazaritza da baita, baina paisaia hau uindua da, ez da laua, eta, okerrez banago, ez da Euskal Herria ere, Akitania da, baina bat egiten du Euskal Herriko paisaia batzuekin. Euskal Kosta izan liteke, txakolina ateratzeko, naiz eta hau ez den Euskal Herria. Baina aukera ematen du hitz egiteko Euskal Herriko edo Europar Batasuneko nekazaritzari buruz eta konkretuki mahastiak aipatu beharko lirateke. Horrekin ere, luzatu daiteke eta Espainiako mahastiekin lotuta trilogia mediterranearrari buruz hitz egin. Hau izan da guztia, espero dut lagungarria izana